Maialen eta Eneritz, bi hacker edo pirata informatiko zirezte. Herriko jendeari buruzko hainitz sekretu jakiteak hausitu duzue. Informazio horiekin zer egin erabaki behar duzue. Maialen hasita Iruna Bertso 8ko tipian. Ni naiz herri ontako akerrik onena, badazpada ere ez dut esango izena, informazioa dugu saldezagun dena, batez ere alkateari emaztearena, batez ere alkateari emaztearena. Nik nuke hasi nahi auzapezan kontra, begiratu ezazu gure birus sorta, eta bat erratea bertzeik ezin opa, bi pixukide daude elkarri mokoka, bi pixukide daude elkarri mokoka. Oien artean ez da, ez gerra ez pake, ta ez da bai da dute, pizza eta pate, alkateagana joan bera bota arte, ta zu izango zara urrengo alkate, ta zu izango zara urrengo alkate. Beraz ikusten nauzu alkateen trazan, baina langintza hori nik ezin dut jasan, igorri behar dugu gauzak garbi esan, egoitz beraren gana gipulu jandezan, egoitz beraren gana gipulu jandezan. Obe bakean utzi, bera baian baino, alperrik ez baikara, iritsi onaino, guretzako ez dago ez ekaitz ez laino, gu iritsi gintezke FBI-raino, gu iritsi gintezke FBI-raino. Pozik helduko gira gu FBI-ra, baina bukatu zaigu gaurkoan partida. Maialen beraz orain, begira, begira, sekretuak gurekin geldituko dira, sekretuak gurekin geldituko dira.